zer da kuantika? Askok egingo genuke lehenengo gauza da, Wikipedian begiratu, ez? Zer da kuantika? Alde batetik, gauza oso txikien munduan, objektu oso txikien munduan, funtzionatzen du kuantikak. Atomoa da sagarrarekiko, sagarra marterekiko dena. Eta hain zuzen ere, atomoaren neurri honetan eta are txikiagotan, hor gailentzen da fisika kuantikoa. Hor funtzionatzen du fisika kuantikoa. Hau pizkat hobeto ulertzeko, guazen nanomunduko objektuak pizkat ezagutzera. Zer da nanometroa? Nanometroa da 10⁻⁹ metro. Hau da, metroa zati 1000 milioi. Oso txikia. Nanometro bat da gure atzazala segundu batean hasten dena. Ezinezkoa da gure begiekin hori antzematea. Kuantika betetzen da nanomundu horretan eta are txikiagoak diren objektuen munduan. Eta mundu txiki honetan, zeintzu die objektu horiek? Atomoak, elektroiak, fotoiak. Oso zaila da halako objektuak imaginatzeare. Adibidez, galdetzen baldien badiogu, ChatGPT-ri zelako itxura daukaten atomoek, elektroiek eta fotoiek, halako zerbait lortuko genuke. Baina niri pertsonalki askoz gehiago gustatzen zaizkit, orain dela 100 urte Bohrrek irudikatu zituen, edo egin zituen eskuz egindako atomoen irudiak. Hau adibidez da radium atomoaren irudia. Baina kuantikan lan egiten dugunok, ez ditugu objektu kuantiko hauek aztertzen soilik txikiak direlako. Baizik eta edo batez ere aztertzen ditugu objektu hauek oso bereziak direlako, oso propietate ezberdinak harrigarriak dituztelako. Adibidez, galdetzen badizuet urreak ze kolore daukan, nanomunduan galdera horrek ez dauka erantzun bakarra. Hartzen baldin badugu urre zati hau eta oso zati txikietan halako nanopartikulak lortzen baldin baditugu, tamaina pizkat aldatu edo forma pizkat aldatu eskero, nanopartikula horiek edozein kolore izan dezakete. Kopa hau barrutik edo kanpotik argiztatzen bada, kolore ezberdina dauka. Eta hau zergaitik gertatzen da? Kopa honek dauzkalako zilarrezko eta urrezko nanopartikula batzuk. Eta detailean sartu gabe, azken finean orduan kolore hau edo berezitasun hau ematen diona kopa honi, da hain zuzen ere, nanopartikula horietan betetzen den fisika kuantikoa. Artisauek efektua ezagutzen zuten, baina ziur nago jatorria edo arrazoia ez zutela ezagutzen. Izan ere, fisika kuantikoa 20. mendean jaio baitzen. 20. mendean eman zen, gaur egun lehen iraultza kuantiko bezala ezagutzen duguna. Eta hain zuzen ere, aurten, betetzen da edo ospatzen da zientzia eta teknologia kuantikoaren nazioarteko eguna. Eta 100 urte hauetan hainbat aurkikuntza eta garapen eman dira. Eta benetan esan dezakegu gaur egun kuantikaz inguratuta bizi garela.